Hori da, oso ondo. Oso ongi, oso ongi. Venga, zupetea segurua. Oso ongi, oso ongi. Venga, azkena. Venga, puntu bat. Ja, orain, aprobetxatu eta ikurriña hartu orain. Venga, oso ongi. Hilda, vale, oso ondo. Zintzarete pasatu ikurriña, Berari eman berriro, hartu. Venga, hori da. Venga, animo, gutxi falta zaizula ya. Utzi markadora hor.